Benita Imaz, Mendiola, 84, 85 emitu. Zer da, aztu idakat. Sí, 24, me parece. 24. Amabi urten azkan atea zanin, osea, gerra zanin. Etxarreana, ez kalian. Eliza onduen. Amar, bi hilzazkigun. Bi hilzien, asizke zortziga. Sí. Ta ni zarrena. Zarrena eta gazteena, Jose Mari. Jose Mari, hanboeste ume izetien, guama, hola zan, oso bastatzen zelebria. Jaman zen, Colegio del Sagrado Corazón. Sí, hau ze jaman zen. Zerakin, bederatzi urteekin. Freile. Hanboesten eskaton onduen, Freile. Eta izan duzan, Freile, eta do Colombian, profesora de matemáticas en el Sagrado Corazón, el más elegante de Colombia. Bile, denboa gutxien, 6 urtetan hasten zan da, sorua baten ginez, jamaten zubieten da, hola, gutxi, nik justuen lehitu eta eskribitu con faltas de ortografía, auténticas. Doña Virginia, oso manja zan, Doña Virginia. Eta pena hundik jartu zen, jaman zubiten nire zerbitzia. Lehitu eta eskribitu, gehiago, historia sagrada, geografia. Eta nahi gustatzen egiten geografia asko, bile, denba gutxi jondu nintzen. 12 urteekin ja banitzen, 12 urte guaino banitzen zerbitzia aurreka zoitea, al Centro Republicano de Legazpia. Genakan denbora egorazin ibitzeko, zegati, hanboeste, dena umiak orduen zien gerra zizanien, pues, 6 eizpe. Eta Atabakan ibitzen ginen, eta ni pasatzekoen, osteko bat eman noen tabak. Eta harrapatu zubiten, da eman zubiten, degoiatu hartion. Eta baten amak, hilek atea zeuzkiten, baten amak, ez da, esan zen, denuzietu zen ayuntamentu ben. Aminek jozon. Amine eta ni, zegatik, amine presatu zen. Eskolateatea zanin, hartolastuekin tegoietu hartien eman zon, eta etxea, ayuntamentua a deklarar. Hau egin dezuta, gezurre. Aminek akoratzen izan gino, gezurre egin ezan, gezurre. Gezurre, galdu egin zen, aminek. Eta, ez da izan zenbat diru eman zen, Jotzietiz, orduene, bazon, etxen, denetati. Denetati. Eta ongarrik jatea eta dena ikaila ontzen. Zeratik, nabe mutikoak ez ginuken, neskatuek, ginuken soruek, eta... 12 urteekin ni jondu nintzen Legazpin, zeratik banitzen aurre jasoikea. Zeratik, diru ebierzan, eta jendu aurre jasoikea banitzen. Hande Gazpin ningola hasi zan gerra. 5 hilabete hola, hasi zan gerra. Eta eizebien hautsi hori terreplenako bidea. Ezin zan bueltatu, ezin zan jaman, Etxegoandriek ezin zen ez ere. Eta Etxegoandriek preokupatu izan, zegati begizola zan republikano. Eta fane izan. Eta gutzi zugun gui. Eta torzien, ne Etxegoandrien ama eta aike, torzien gu bila jamateko Gernika. Zegat izan Gernikako. Haik labrantzatzak abien, eta gerra zitanin, eta bombardegu haitzen zen irrutik xamar, guaino zogon Gernikan daula. Gure preokupazioa. Aparruen hitzen aizila jende asko. Eta amata haike de, ne haike zan karliste. Eta ama de behi, karliste, por Dios, por la patria del rey. Hasi zen gerra eta ezin zan. Eta Gernika afan ginen. Urtea initu benan, 15 de marzo. Gernikan sartu ziren, bombardegu, pues, nintzen negarra egiten dituen da, hasi nintzen pixa egiten guazien. Eta Etxegoandriek baten zuten la gran paliza.
Ezin ginen atia sekatzia eta ez ere de, zegatik dena itxi izor. Eta gero sartu ziren, alazta, Gernikan sartu ziren. Bile izugarrik ezan, Ni bintzat horroriza da. Eta no, sakasokoen izan bota. Eta jorratzen etxe amataiketa. Amataiketa da igual, esatu zubizten niko lili dela Naparruen hasi zan asko hiltzen, jende asko. Eta goztazu zan abisatzea etxarrie ayuntamentue. Eta etxeko Andria ikasten, osea, hasta izan zen, otsain zen etxarrie. Eta etxarrin esan zau, bien, badu ezila beleixen, nahi eske. Eta esan zen, benita, zu bila etor bertia, oi ama, alegrie. Alkatie, Quintana. Alkatie, eta kamioneta zar bat, Alkatie eta ama. Eta bazien. Ja, ekarzu biten etxea, bueno, ne aizpek eta erren kontatu, ne aizpek eta uste zabien hilik ningola. Ekano zantzen, el Centro Republicano era el que mataba en Legazpia. Batu zabien, sartu zinien, Gernika, eta barixen, harrapatu zabien, dila izabien. Desetxa. Ez kontatzen ez ere, negarrez da negarrez. Teresa eta Estebantxo. Estebantxo, el que le atendia jo. Atzen nintzen, aurrakin, Estebantxo gineatzen nintzen, eta etxeko Andrie hasi zen aitea eta mai launtzen soruen. Zegatizien nekaza haiek. Ama faltzan nebila, opatu zubieten, erizan aurrekaldien, txingiken aurrakin. Gentie, oso triste zon. Bai, Gerniken asko, pasatu zen etxe asko, gelditu zien lepena. Ama beti avionan hortza pasatu zen, bai, aviona, ni izutu inigo eta belarriek zik. Bomba, bai, bomba, bueno. Eta gukan estarbilen. Kieto. Gauden, por ejemplo, kasari bat izan du alitz, Gernikati, aparte xamar, biletzon Gernikati kasion duen. Eta horrengati prastu nuen, osko. Akordatzen egin nola jasen nuen koltsonak, eta gana duen dako jana, eta dena. Zen asko hil zien, Ama, esan zugun, egunio, faten ziren etxea, uetxea eta errosaio errezatzen debien. Nahi ez pasatzeko ere. Hasi ziren jende hiltzen, ne osa bat hiltzen bien. Eta ke horror. Amak egin zuten abriguat, tela, jakoratzen tela, mine ematen zutena denetan, eta faten izen korona jamatea, hilik eguen dako. Akin daiken zabien, eta ni jamatenen, con borla amarilla, osea, jarri ditzen, como margarita. Derecha. Lo que me dice mi yerno. Ahora, herri batasuna, joder. Farmazeutikoe, hasi zen nea minek. Eta errek estatzituen, ne bi osabak, hori. Hogeita urteko eta bestie 35. Eta egin zikuen bestela fusileteuen republicanos. Un poco luchadores también, con la Repe y con la Belén. Y ya fanzien frentia. Ez que etxarriaren azen, zebien frentioi, barandaia. Egin zebien frentioi, eta apuntatu ziren, a luchar, Karlistekin, bestela republikan bezala, eta neo sabai hile izobien. Egin zen, lutxezen. Frentien. Eta bestie hankamortu zobien. Hori zen duzan, alcalde de Etxarriaranaz. En 5 años. Republikan diatea utzita, derecha. Oi, que cambios.